Wordari buruzko lanak edo pausuak, klasean ikusitakoak, ikusiko dugu nola egin behar ditugu Word online. Gogoratu begiratu genituen Word izatuta dagoen Wordean edo OpenOfficean. Horren ikusiko dugu Word online. Lehenengo gauza beti da izena aldatzea. Zuria dagoenean dokumentoa, izena aldatzen dugu hemen koian. Adibidez, jarriko dut froga. Bai? Hasiko gara formatu paragrafoekin. Gauza berdina da. Beti gogoratu egin dezakegura idatzi bainoren edo idatzi ostean. Nik paragrafo honi alduten nahi badiot, aukeratzen dut paragrafoa, eta ematen diot honi paragrafo. Klik honi. Ikusten zuen mentze, egiten dut, eta hemen daukago alineazioa, izquierda centrado derecha, cosificado, distribuido, hemen agertzen diren ikon berbereak direnak, sangría, después, espeziara, primera línea eta zenbat utzi nahi dudan, 2 zentimetro adidez, paragrafoen aurretik zenbat espazio utzi nahi dudan, ostean zenbat espazio utziko pilo bat ikusteko ondo, interno multiple sencillo bat, 5 nutzen nahi dudan, eta aceptar. Eta ja, ikusten zuen, jarri dit. Paragrafo, nahi bedozu hemen, gehiago jarriko dugu, ikusteko, hogei. Berdina. Formatu paragrafoa. Orain, ikusiko dugu zegin dezakegun irudi batekin. Irudi bat jartzerakoan, hemen askoz gutxiago egin dezakegu. Iaia bakarrik sartu irudia eta tamaino aldatu. Ezin dugu egin Wordean moduan jarri dezakegura testua eskuman, eskerran, horreko ezin dugu egin. Beraz, errubrikak izaten duen egiteko, lan egiteko, hemen ezin izango duzu egin. Hemen egin dezakezue, prestatu eta gero benetako, instalatuta dagoen Worda erabil beharko duzue. Guazen ba. Txertatuko dut, irudi bat hortze. Insertar, imagen. Aukeratzen dut, irudia txertatuko dut, uste dut hau txertatu daren. Eta dago irudia jarrita. Eta hementxe, errabentar de imagen, formatoa juniteke, egin dezakeguna da, ahonditu, era txikitu, bai? Edo hemen sartu eskara bat, zenbaki bat konkretuki, jarri horreko markoren bat nahi badozue, bai? Eta zer gutxi gehiago. Hombre, gero hementxe egin dezakegu, zentratu, eskuman, aderantziz, etiko, baina zer gutxi gehiago. Irudiken emaitu dugu, ezin dugu gehiago egin. Hementxe Word online, Orain buretak, pinetak. Hementxe be, gauz askorik ezin dugu egin. Ikusitako, adibidez, hemen dago, behar ditugun gauzak. Nahi ditugu jarri, ze behar dugu urrengo proiektua egiteko. Aukeratzen dut, eta hemen ikusi, bakarrik deuken duzakit, solida, hueka edo kuadrada. Solida, azten da jartzen, adibidez, esango dut, egurra, beharko dugu. Kola, beharko dugu. Ikusten duzu agertzen dira, maitzen duzura eta ez duzura nahi, kite egiten diozu, eta klik ozta jartzeko. Hementxe, hori bai, sangriara egiten badiogu, agertuko dizu beste bat. Kola zuria, eta kola egurretzako. Eta askor gehiago ezin dugu egin. Hombre, paragrafo bat da, beraz, formatu paragrafo aldatu dezakezue paragrafoaren propietateak. Beraz, oztabe, begiratu errubrikak, eta errubrika eskatzen duena ezin baduzu hemen egin beharko duzue izalatuta daukazuen Wordean. Etxean ez badakezue, Word onlinean egin dezakezuen gauza guztiak, eta gero klasean amaituko duzue formatua ematen eskatzen dene jarraituz. Berarte.